auditorean. Gaurko osoko bilkurako lehendabiziko aztergaia COVID-19 kutsatzeko edo edatzeko prebentzio neurri gisa horako azaltzea dagokio osoko bilkura bateak itxitek dira. Bigarren aztergaia aurreko bilkure, 2021 martxoaren gaurkoa, dagokien akta zirudura horratzea ala batzea. Akta inguruan badago kartelik edo dagokien. No es un tema propio de este acta, pero sí se hace mención a la aprobación de las ordenanzas de este ministerio. Se recoge que se aprobó unanimidad, da el visto bueno. Simplemente por aclarar, hay un acta posterior de la Comisión de Obras y Servicios en la que nuestro representante de esa comisión decía que nos comprometemos al empleo. Simplemente es aclarar que hay un acta que dice lo contrario a lo que se especifica en este acta. Plenuan egin zainan, esan bi egunea edo pasatu zela komisioa. Eta gero, urrungo komisioan, retifikatu gintzat akta. Ordu, pleno honetan esaten duna, jadago retifikatu zaila urrungo komisioan. Horrek nahi esan, hemen esaten du hau batez hartu zela erabaki. Eta ez, hau batez hartu zen plenoara etortzeko. Eta nik esaten dut gero, gure erabakiak plenoan hartuko dugu. Hori zonakarrekin. Argitzea baina, hemen egin beharreko zuzenketa zein izango ditzake, zehazki. Zehazki? A ver. Los miembros de la comisión por unanimidad se comprometen a dar el visto bueno a la ordenanza para su aprobación, ¿no? Por decir. No, los miembros por unanimidad a pasar al pleno, que luego decidiríamos, o sea, nuestra aprobación o no, que fue además que no, fue en el pleno. O sea, en la comisión va a pasar ya. Pleno. Baina gure erabakia pleno hartuko dugu. Pleno no es una modificación al acta, es una aclaración sobre un punto que se explica en ese acta en el que se dice que se tomó por unanimidad, pero no fue así. Eso es. En una rectificación del acta de la Comisión de Obras y Servicios se decía que nos pronunciamos en el pleno. Entonces, para que quede constancia, yo creo que no implica ninguna modificación en el acta, pero creo que sí es importante decir que bueno, pues que ese punto no estamos de acuerdo, aunque sí se reflejó así en el pleno. Vale. Fue una declaración de Guille, en este caso. Eso es. Bueno, jaso garriatzen da. Eta zainen orduan onartzen, ez da? Hirugarren aztergaia, alkatearen dekretuen kontrola. Ez da, akalatzeko gara. Egun eta lago eta hiru, ebako mangoza konstituzioan bidu da zuzaren kontestu.
bizikidetza batzantea eta batzen dira diru laguntza Bizikidetzen baina, bizikidetza batzanteetako egiten da, bakigolak egiten dira diru laguntza eskaera Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari. Gero, bakar beste bat, egun eta zazpira ugaltzen batean konfrontazioa, zer egin dugu. Beste ugaltzailean konfrontazioa? Udararako Udara. Eta gero, azken doa... Bakatu Bueno, berez dago. hori da. Berezan, gorkaren kontratua amaitzen zen, 6 hilabete ondoren eta amaitzen zitzaien. Luzatzen dugu, Luzatu zitzaien. bat dago zagoa kontratu eta luzatzen dugu kontratu. Hori da, baina jara dagoena gorka izan. Ez Ez da izan da dago. Egun eta berrogeita komunikazioen zerbitzoa ez da dispenada, abendere jakin hori enpresen osoan, hori kontratatzen dugu. Enpresa, hori azken hori dago kontratu bat ez dira. Hori da. Prozedura iriki egitza, aurkeztu zen enpresa bakara, bereik izan zirela, eta orduan Administrazio Federalako teknikariak azaldu ziruna izan zen horixe. Prozedura egokia baldin badala, balego arkatzen bat prozeduran, orduan aztertu nahiko ditzake, baina prozedura egokia zanez eta egindako proposamenak, dokumentazioa ondo zegoenez eta proposamen bakarra egotea, onartu egiten da. Badago beste... Guztibideen argitzea kontratzen Kontratu dena, gorkan. Bai, gorka da hemen lanpoltsa bada, udatzaileen lanpoltsa bat. Ia zen zen, ez? Eta bat. Eta gaur egun arte libre zagoen bakarra zan. Orduan, lanpostu bat betetzen ari zen, amaitzean bere kontratazio denbora, berriz deitzen zaio guztiei, eta berriz iristen da bere gana, beste guztiak lan egin. Orduan, berriz egin beste hilabete, eta horrela ez bi aldiz egin izan da dela. Eta zan, egon da ez dela. Laugarren aztergaia, Bialain enpresak kudeatutako 2021ko trafiko isuri buruzko dekretuen kontrola. Kasue zerra egiteko. Bosgarren aztergaia, Palestinari buruzko adierazpen instituzionala onartzea, hala badagokio. Hitz. Ziar. Adierazpen instituzionala eta mozioa, Palestinari buruzkoa. Israelgo auzitegiek Jerusalemgo Sheikh-Jarrak auzotik hainbat familia kanporatzeko eta Israelgo estatuko segurtasun indarrek Al-Aqsa meskitaren artean egindako erasoaren ostean Palestinako tentsioa gogortu egin zuen berriro. Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroak asteartean maiatzaren 11an iragarri zuen Israelek Gazaren aurkako erasoak areagotuko dituela eta dagoeneko 43 pertsona hil direla, horietako 13 adingabe. Zisjordanian gutxienez bi gazte hil dira, horietako bat adingabea. Ildo horretan, azken egunotan ehunka bonbardaketa egin ditu Israelek Gazan. Israelgo armadak 5.000 erreserbista mobilizatu ditu eta iraupen zehazko gabeko erasoaldi baterako prestatzen ari da. NBB nazio baturako zerko ohartarazi duenez, indarkeria maila horrek eta horiek Palestinako biztanleengan dituzten ondorioz ohartarazi du.
Gertakari horien aurrean, ebakudarak, Israelek Palestinako herriak egiten dizkion giza eskubideen urraketak salatzen ditu. Ildo horretan, nazioarteko komunitateari dei egiten dio erasoaldi militar hori geldiarazteko eta elkarrizketarako eta negoziaziorako bidei berriro ekiteko. Mahmoud Abbas, Palestinako presidenteak, Europako erakundeen laguntzarekin nazioarteko bake konferentzia bat egiteko egindako eskaera babestu. Nakbaren 1993. Urteurrenean, Israelek lurralde palestinarrak legez kanpo bukatzea salatu eta baitzesten du. Eta aldi berean, elkartasuna eta konpromisoa adierazten du herri palestinarraren giza eskubideen defentsarekin, nazioarteko zuzenbideak ezartzen duen bezala. Hirugarrena, Palestinarako laguntza humanitarioa indartzeko eskatu die Euskal Erakundeei pandemiak are gehiago areagotu duelako aienea. Honek bere iritzia edo kapenik egin nahi du. Ez gu bakarrik izan, talde bezala, gaiten dugu guztia, gure posizioa izango da matrikulaia, eta handetik bakarrik izan, gaura okupazio kontra, eta zer nahi dugan, igual ipini ez egin du, baina reconocimiento de Palestinako nazio, derechos. Moduz gaude despernarekin eta hori zuen Boskatu nimo aldeko boskak. Hau batez, hortaz. Zigarren aztergaia, Kolonbiako egoerari buruzko adierazpen instituzionala onartzea alaba da. Aditz? Kolonbiako egoerari buruzko adierazpena. Honen apirilaren 28an, Kolonbiako herriak kalera atera zen bizi-baldintza justuak eskatzen. Iban Dukeren gobernuaren zerga erreformaren aurka eta justizia soziala duen herrialde baketsu baten eskakizunari. Ordutik, mugari gabeko mendeari nazionalean daude. Eta ordutik, gobernuaren erantzuna, errepresio bortitza izan da, protestarako eskubidea legitimoki erabiltzen ari diren pertsonen aurka. Bizitza duina eta giza eskubideen errespetua eskatuz. Sistema demokratiko batean, protesta soziala oinarrizko eskubideetako bat da, eta estatuak errespetatu eta bermatu behar du. Herritarren oinarrizko beharrei erantzuteko aukera emango duen zerga sistema bidezko eta progresibo baten aldeko gizarte eskaeren aldarrikapen baketzua bermatu behar da. Baita, bake akordioen garapen erreala eta integrala eskatzen duten eskaerena ere. Funtsezkoa baita, bake egonkor eta egonkorrerantz aurrera egiten. Hainbat plataformaren arabera, langabezia nazionala hasi zenetik, poliziaren indarkeria, eraildako eta zerritutako pertsonak, atxiloketa arbitrarioa eta indarkeria sexuala izan dira indar publikoaren eskutik. Herrialdeko hirietan etxeko bideoekin grabatutako irudi askok ez dute zalantzarik ikusten. Eta herritarren aurka su-armak erabiltzen dituen indar publiko bat erakusten dute. Indarkeria asko eta bereizketarik gabeko errepresioa. Honen aurrean, ezin gara isiliko. Indar polizialak Kolonbiarrak erreprimitzen, jasatzen, zauritzen eta hiltzen ari dira. Eta beraz, gogorazi behar diogu gobernuari bere erantzukizuna dela giza eskubideak babestea eta bermatzea. Bizitzarako eta segurtasun pertsonalerako eskubidea bat. Bai eta bilera baketzua egiteko askatasunerako eskubidearen erabilera erraztea ere. Horregatik guztiagatik, kaleetan legez protesta egiten dutenen hartako errepresio basak eta bidegabeak salatzen dugu. Iban Dukeren gobernuari eskatzen diogu Kolonbiako herritar guztien giza eskubidea babesteko eta bermatzeko. Indar publikoak eragindako indarkeria gertakari guztiak argitzea eskatzen dugu, eta dagozkion erantzukizunak zehazten, bai haien maila ofizialetan, bai agindu horiek eman dituzten gobernuetan. Elkartasuna adierazten diegu protestaren kriminalizazioaren ondorioa jasan dituzten eta jasaten dituzten pertsona guztiak. Eta bost, salatzen dugu indarkeriaren gorakadaren egoera erabiliz,
mobilizazioetatik kanpoko taldeek ondasun komunak arpilatu eta erosotzeko erabili izana, bai eta ekintza horiek protesta sozialak kriminalizatzeko erabili izana ere. Sei, gure elkartasuna adierazten diegu Kolonbiako herriei eta beren eskaerekin bat egiten dugu bizi-baldintza benetan hobetzeaz eta justizia soziala duen herrialde baketsu bilakatzez hitz egiten dutena. Azkenik, nazioarteari eskatzen diogu elkartasuna adierazpenak egin ditzala Kolonbiako herriarekin. Bai eta Ibarrukeren gobernuaren aurrean behar diren ekintza diplomatiko eta politikoak egin ditzala ere. Errepresioa amaitzeko eta Kolonbiako herriaren eskubidea errespetatzeko. Badauden karpenik edo hortaz boskatu badago, aldeko boskak hau batez. Zazpigarren aztergaia, LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala onartzea badagokio. Ziaz beharretzat. Adierazpen instituzionala berez egunerako adostu genuen, edo elkarbanatuta adostu genuen, baina plenotikan osoko bilkuran niko dugu onartu tramitazio dugu. Maiatzaren 17 LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna, adierazpen instituzionala. 1980ko maiatzaren 17-tik osasunaren munduko erakundeak homosexualitatea gaixotasunen zerrendatik kendu zuenetik LGTBI fobiaren eguna ospatzen da. Eta balio esanguratsua du lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualentzat gaur egun LGTBI kolektiboak oraindik ere aurre egin behar dien eskubideen aldeko eta diskriminazioaren aurkako jardueren ardatz katalizatzailea diskurtsoa. COVID-19 ondorioz bizi dugun egoera eragin handia izaten ari da kolektibo hauetan ere. Beraz, sexu eta genero aniztasunaren aurkako gorrotoak eragindako erasoak salatzen jarraitu behar dugu. Eraso horiek ez dira gure inguruan bakarrik gertatzen. Lesbianaren eta bisexualen lege babesean aurrerapenak egin diren arren, Nazio Batuen erakundeko 79 estatukide sexu bereko helduen artean adostutako sexu ekintzak zigortzen jarraitzen dute. Lesbianak, gay, bisexual trans eta intersex nazioarteko elkarteak adierazten duen bezala. Gainera, Human Rights Watchen arabera, pandemiak desberdintasun arrakalak eragin ditu, kolektibo batzuk bestea baino gehiago ahuldu. Honen baitan, kasu honetan debakundalak adierazten nahi du orientazio sexuala eta genero identitatean oinarritutako diskriminaziorik ez dugula onartzen. Ez eta indarkeriarik ere. Lesbiana, gay, transexual, bisexual, transgenero eta intersexualek bere adierazpen afektibo sexualak askatasun osoz bizitzeko eskubidea dutela. Euskal gizarte inklusiboa eta askotarikoa aldarrikatzen du. Aniztasuna aztergai dugun esparrutik ulertuta, baina baita ere bere osotasunean. Indarrak batzea dagokigu, gizarte justuagoa, errespetuzkoagoa eta integratzaileagoa eraikitzeko. Berdintasunerako eskubidearen eta sexu orientazio eta generoagatiko diskriminaziorik ezaren alde lan egiten jarraituko dugu, aniztasunaren bizipen askea sustatzeko helburuarekin. Aldeko boskak hau batez hortaz. Eta ari horretiko azkenengo aztergaia zain eta aldeak. Zunda. Nahi nola dago laguntzak alokatzen gazteak gutxeak eta hori nola dago ingenuen presupuestoan diru bat egiteko laguntza bezala etxeko alokatzen gazteak eta hori nola dago. Egin behar dugu normak azkeneko batzordean hitz egin genuen, Marilu daki, hitz egin genuen izan zen, egitura beste lan batzuk eskuartean eta horreko batzorderako oinarrien inguruko zirriborro bat emango genuela, izate politiketako batzordeak lantzen hasteko, eta azkarren horrekari, onartu eta bere bidea hastea. Bai. Zirriborro bat jarratzen hasteko
Atzo egin bilera hemen zubiko asuntoan eta orduan neurriekin, neurri segurtasun neurriekin eta juntatu ginen, 15-20 lagun, izan ziren. Orduan uste, ordua dela, klimak ere, ez libre, baina bintzat, nola batzutik, Bueno, hau bakizue, ez da erreza, beti kontraesan asko sortzen dira. Esango dizuet, adibide gisa, atzoko prestakuntza horietan nola izan zen, ikusteko nola da horrelako egoera bat kudeatzea. Hemen txeginean garitzetan biok aretoa prestatzen islariak etorri baino lehen, eta garitze etorri izan zita txuri gorri batekin, markatzeko ikusi zenuten bezala, eta nik esan nion, baina nola da, garraio publikoa, alba den tokitzan, hor ez dago inundik inora horrelako neurririk, eta esaten, bueno, segurtasun parte bat bai, baina azkenean, ze puntutara nio, ordu, beti da, hau erabakitzeak orduan, irizpide, beste erakunde batzuek, edo osasun erakundek, irizpide argi baten, ematen ez ez da ere, hau da, egoera hau behitzutzat, ematen ez da nenean, beti da, ze prudentzia maila eukin. Hau esango genuke, prudentzia maila horren izango ditzateke online egitea, gurren izan da online egitea, distantzia hori bermatuta, eta egia da, maskararen erabilekin eta da. Orduan, egia zan ez dauzkat erantzun argi bat honen inguruan, ados egon diteke aipatzen desunarekin, baina, ez da bideoa grabatzen, bideoa nola ospatu, eta ez da hitzen den beste hori bitzia, ez dut zuena ere badalaitza, guri kanori dago. Azkenean, eta non osasuna dala, ez da nire esku zegoen osasuna guztia, ez da, Orduan ez da, bai, onena, normaltasunera, berri gure estorita etxeri, osoko bilkurak atera egitekin ditea, baina irizpide orokorrak legalitatean. Bat berutan, atenak ere zerrekuak, erapena berdeak eta horretik. Eta horretik, zigudaren lankozuan, erabien ez da bezetzen, zigudua, baina bazkare denen gauzaren lankozuan. Hor lagun, lagun ez da. Zigudua. Baina bezan hori da ikatzen da. Marete honetan. Nire proposamena honako da. Ikusita datorren hilabete bukaera arte ez dela osoko bilkurarik ospatuko, margen pixka bat badaukagu, gaia gure artean itzaiteko, eta iritsi zaizue datorren osoko bilkura hemen maila jartzen baldin badira eta markatzen baldin badegu zenbat esle egiteke, eta ontzat ikusten baldin badegu aurrera gauza horrekin, beste modu batera egitea, hau horrela egitea erabaki edunean bezala. Hortaz, itzik moda gubiatzen, eta txan. Beste eskari edo galderari? Sí, yo simplemente por informarnos, nos comunicaron que había una reordenación de los puestos de la plaza del mercado, ya salieron los primeros pasos el 1 de mayo, y bueno, pues siempre los comienzos son un poco así, ¿no? Entonces, como ha habido polémica, quería saber si lo estáis trabajando de alguna manera, si ha habido líos, si se puede organizar mejor, o habéis pensado la mejor manera de gestionar el impacto de los comienzos. Gatazka edo esaten desunean konflikto se afavoran zuteko. Conflictos, sin más, ¿no? A mí, bueno, yo personalmente no lo vi, pero bueno, sé que se ha cerrado la plaza del mercado, se han originado ciertos problemas, ciertos inconvenientes en las personas que tienen sus puestos de venta, y quería saber pues, si se estaba recogiendo las sugerencias que ellos nos han transmitido, las quejas, si se estaba intentando articular eso de la mejor manera. Simplemente por saber cómo se está tratando.
Gero bereak zen nahi baldin badu, baina hola monotonean esatea terkoaren aritikak gutxi gora bera egin duen gogoeta bat, nola landu beharko genuen demaitentziako produktor ezberdinekin merkatuaren gaia, zer transmisio zara lagunaldi berriek ere ofizioari ezteko, eta pixat aspaldian modaletikan heltzeak zegoen eztabaida bat, urte luzetan estankatua edo geratu zela pixat merkatuko ere ekinean liburutu zehatu zenetik hor nolabaiteko dispertsio bat eman zan, diagnostiko horrekin zen gote eta orduan plangintza bat egin zan, itun batela esizitzaien produktorei, pixat gehien bat jakinda adostelari ginala aparkalituen berantoguak eta pixat ze sarrera eta ze gailera emango zitzaion espazio publikoari aldezalean orduan hori komunikatu zitzaion jakiteko. Horretaz gain dago ustelari eta egiteko araudian jasotzen duela atzerkadera eta ambulante eta nik uste dut debak herriak eta udalak zezanik ez nanogeta egiteko arau ezanik benta ambulante egiten duten beste batzukin ez bezala batzi gai uste zitzaien, hau da egoera oso regulara zan, ekonomiari lotutako jarduera hori kontuaren kita. Ulertze genuen, askotan tradizioa edo gauza nola indian, baina ikuste genuen ere, produktore berriak edo baserritar berriak arduten ikusgarritasuna eta azpiegitura beharra aldia zala, zalantzari gabe hango lokalak etzuan erantzuten behar hori, plaza beste egune apropos bat izan ziteken, baina azpiegitura bat beharko luke aterpe gisakoa, aztertu zan nolabaiteko aterpe bat egitea, adibidez, leku ezberdin ez da, nun kokatuako zan, baina aldi berean, bagenkan merkatu plaza, ofizialki delako udalerriko merkatu plaza gura izendatuta dago, eta badia hainbat produktore eta merkatu urte osoan ematen den merkatu jardunotan, bertan kokatzen dira. Orduan, ikusita besteak lanketa sakonago bat eskatu alzua, ikusi zen izendatuta zegoenean eta bitarteko aukera bezala, bai, aparkalekuaren merkatolaketari, batez ere merkatua eta produktorekin dute zaldetuari, bertan kokatzea. Orduan hori lanketa ezberdin bitartez egin zen, eta horretaz gain, egon zan, eta zuzen bidea zuez baduten alabilondo, aldundiarekin eta garapen agentziekin batera, merkatu interesan dut udalerriak, patxa gogoeta bat egiteko, ze Eusko Jaurlaritzatik eta legea somosten ari da, batez ere sanidade ikuspegitikan, zer esanik ez hemen dagoen gabezia juridiko hori. Orduan, gauza guztiek kontuan eukita, lanketa bat egin zan produktorekin, egia da, egin bat oso jende nagusi ezala, horietako bat edo bidezik, alinpearekin ez dut zaragitu nahi ez, karriaren komentatzen dela, urte luzetan horrela egon da, eta asko esatez duteko aldatzen baldin bat egin egoera hau, utzi egin dugu edo dena horrekoa. Orduan, jaso dugu batez ere produktore batetik hainbat kexa edo iradokizune udaletxean sartu ditunak. Baina, esan guratxuena esan duke, eta ikusi horizetan iran zerabiltzen zatuak ikusten dezute. Zein da jarrera, araua bat da. Eta, ondantzainetan haien lan egiten dute, horren jakintu dira, eta jasotzen dira, eta guzti horren bere prozedura administratiboa erango du idazkaritzatik. Orduan, bai, kudeatzen ari dira, aurre ikusitakoaren aritik. Y ya, para terminar, una última pregunta sobre también otra preocupación que tenemos en el tema de los aparcamientos. Hemos comenzado a hablar con esta nueva estructuración y no sé si se hizo una consulta previa sobre cómo se podía enfocar, con la cantidad de sus aportaciones. No sé si se ha previsto una segunda vuelta, porque una vez puesto en marcha sí que a mí me han llegado la gente que habla, que cuenta cosas, que detecta que hay sitios en los que los apartamentos vacíos, cosas por el
no sé si de alguna manera se va a articular esa recopilación de sugerencias, quejas para intentar optimizar y mejorar el sistema de educación. Zalantzari gabe, erantzuna zuten aldezu, hori xedera da. Azkenean aurre ikusi izan sistema jarri aurretikan ekarpena jasotzea sistema alik eta hoberena izateko. Egia da, bai egoera orokorragatik, osasun egoeragatik, baita ere, udalerria, egurandia, gure herrian zelakoan eguran eta bat. Orduan, antolaketa berria behin martxan jarrita, batez ere udaltzainekin, aurrerako begiekin eta jasotzezian eskari guzti horiek tramitatzen ari dira, eta asmoa da sistema beraren gabeziak identifikatzea, baina horretarako nolabaiteko plazo bat ematea nahi dugu da. Adibidea, adibidea zan duzut, leku liberalena da gehien entzun dena. Azken bidean da, merkatu ondoko apartaleku hortan, ikuste denun eta elkarlanean egin dugun enpresakin, behaiek behin da berren esan zuten hori gure estrategiko bazala, batez ere herriko merkatari eta guztiek aukera eukizitzaten eta pixat. Benetan, merkatu ikuspegi bat izan zerin, aldezara bera ere, eta orain, rotazio hartuko politika horretik ikusten dira goizean zehar leku pila bat. Kontua da, oraindik ere, errekaudak egitera eta udan egon aldan kotxe jarri horrekin ezberdin ikusiko dela. Orduan, ikusi beharko duguna, gaudanik edo sistema martxan jarri zanetik, udan bukaera arte gutxi gora bera, izango da nolabaiteko analizi bat ikusteko bai. Erdigunean, model, Agirretxe, San Josepe, Itxasbegi, Osio, hau da, auzoetan, bertakoek ikusi dute, ondo funtzionatu duen, ez da lekurik egon, merkatuko aparparekuak ondo funtzionatu duen, rotazio horren kopurua lusatu behar da, murriztu behar hotelean bi orduko rotazioiek bertako leku gehiago izan dezaten, portukoa baita ere, hau da, sistemari gabe ginen, eta horrein sistema bat berria izan da, eta iritzi pila bat sogarazi ditu, baita ere dudatearen partetik jaso ditugu iradokizun eta kexa ezberdinak, erantzuten ari bera pixat adostu genuen bidetik eta pixat bagoaz esaten da. Zerrintutan da egon gozakutzak, baina nik uste interesgarria izango da horren balantze bat egitea, nik gure partetik ikusita sekuleak eta eman diogu galari, udaltzengoari, arrenari, administratiboki, baina batez ere, herritarri begira, zerbitzua hobea, kaskarragoa, edo zertan hobea eta zertan kaskarragoa. Uste importante izango da. Batez ere, erabakia hona baldin bada edo bide honean hartutako erabakiak, motzeko eta egonkortzeko. Yo siempre he dado una puntualización en esa evaluación que llamamos del resultado de esto. Sí que tenía en cuenta también el impacto que ha podido tener los negocios, aunque han visto ellos. Muchas veces hablamos por parte de los usuarios, como plazas, pero si hay un ensayo más global, las repercusiones que pueden tener en otros tipos de servicios, y no solo en el comercio, sino en otros que a lo mejor el servicio es más largo que las 2 horas que tenemos estipuladas para aplicar. Pero estamos a tiempo simplemente de eso, de pedir que hagamos un análisis global. Zalantzari gabe, egia da, ez dut batu izan dut herritarrak orokorrean, baina merkatariekin ere hainbat elkarrizketa izan ditugu dira horren inguruan, haien kezkak eta barra azaldu dizkigutelako, baina, da pixkat ikustea, sistema bera da, edo zertan hobetu behar da, kezka horiek, ikusiko dugu haber sistemak, hilabete hauetan zela funtzionatzen du, eta horren arabera zalantzari gabe, azkenean bai gainean gai bat izango da, batez ere gatazkotsua edo kezka asko sortzen bat baditu, eta hori atzen da. Bale, besterik, beste, zamaitu da, eskerrik asko.